Gara. Izenik behar aldu nire izanak, ez dakit non jaio nintzen, ez da noiz ere, beti egon garen hemen edo bat batean agertu ginen, mundura jaio gintuzten edo jaio ginen, baina hemen gaude, izan naiz arrantzara joan dena kideak galernetan itota ikusi dituen. Gogoak ala aginduta narratxa, alferra eta maitalen eurekoia. Izan naiz McDonaldseko paretetan pintadak egin dituena egun batean, urrengoan telepitzako kontratua sinatzeko, uniformea urratu eta nagusien aurpegira txistu egin duena izan. Josto batzak dantzan ipini dituztena gara. Zareten guztioi. Bosteun emakumetik gora gaude dagoeneko kofradiako espazio honetan. Emakume abertzaleen seigarren topaketa feministetan. Lehenik eta behin, topaketa antolatzeko lanean aritutako pertsona guztiei eskerak eman nahi dizkiegu. Izlariei... Islariei, dinamizatzaile eta aktalariei, aulkiak jartzen ibili direnei, gelak prestatu dituztenei, herri-herri aurkezpenak egiten ibili direnei, finean gu guztiok ondarrun biltzea lortu eta erraztu duzuen guztiei. Ondarko portuan bilatu duzuea atrakalekoa aurtengoan. 2001an leitzan abiatutako sarea josten jarraitu nahi da kostaldean. Eta zer hobeto herri arrantzale honetan urrengo puntada ematea baino. Ondarrun ondo dakigu zer den jostoratzak dantzan jartzea, sareak egitea, lana gogotik eginez eta merezitako errekonozimendua jaso barik. Sareak ehunduz gure oihua bat egin dugun emakumeak. Etxi gabe, haizea aldea la kontra, indararekin jostoratzak dantzan jarri ditugun emakumeak. Ondo etorri beroa eman nahi dizuegu kostaldeko bazter honetatik. Gure eskualdean borroka feministan urte luzeetako historia dugu eta gaur, inoiz baino gehiago, horretan jarraitzeko mugimendu feminista autonomo eta indartxo osatzeko aldarria egin gura genuke. Gure arteko sareak indartzeko, egunez egun sendoago izateko. Gau ere jostorratzak dantzan jartzera etorri gara ondarrura, sareak euntzera. Bilgune feministaren lanaren oinarri den horretan jardutera. Topaketak gure jarduna norabidetzeko elkargune dira. Saretzen jarraitzeko espazio. Elkarri entzun eta konpartitzeko parada Euskal Herrian feminista eta abertzale sentitzen garen orok estrategia errebisatuz transizio feministaren oinarriak eta norabide berriak elkar jartzeko gunea. Are gehiago, seigarren topaketak 2014tik aurrerako perspektiban jartzen gaituzte. 12 urte dira Euskal Herriko bilgune feministak bere bideari ekin zionetik. Denbora horretan, Euskal Herria asko aldatu da, enbata asko jasan eta guztiei egin diegu aurre. Kapitalismo basatiak eragindako krisi ekonomiko, sozial eta ekonomikoari aurre egiteko estatuek hartu dituzten neurriek, emakumeuk urteetako borrokaz irabazitako eskubideak galtzeko arriskuan jarri gaituzten. Krisi sistemiko erraldoi honek emakumeen bizitza eta gorputzetan eragin zuzena du. Irudi eta forma berriak hartuaz. Etxean nahi gaituzte, isilik eta hotzan, merkatuarentzat hain beharrezkoak diren gizon eta umeak zeintzen ditugun bitartean. Gaztetasunaren goraipatzea nagusi den jendartean, traba egiten duten aiton amonak etxean mantentzen behar gaitu botereak. Eskotuko lana inongo errekonozimentu sozial eta ekonomikorik gabe eginez. Patriarkatua berriz, urteetan jendarteari berdintasunaren aroan bizi garela sinesteko lanak egin baditu ere, mugimendu feministarekin aurkitu da behin eta berriz. Guda hau baina ez dago irabazita.
Patriarkatuak badaki bere moduak moldatu eta emakumeon bizitzetatik etekina ateratzen, indarkeriaren erabilpenaz. Denak lehen bezala jarrai dezan. Honen adibide garbiena ditugu, azken bi asteetan berri izan ditugun bortxaketa eta irelketak, Iruñan eta Abadiñon besteak beste. Aldi berean, Euskal Herrian ziklo politiko berri batean aurkitzen gara. Euskal feminismotik abagune bikaina dugu jendarte eredu alternatibo baten eraikuntzan aurkitu ditzakegun aukera, bidelagun eta oztopoak identifikatzeko. Euskal Herriaren buru jabetza feministaren bide horria diseinatzen jarraituko dugu gaurko honetan. Areketa hau ez baita hemen amaitzen, ez da hemen bukatuko ere. Ondarroko topaketak inflexio puntua dira. Sujetu feministen eztabaidatik abiatu eta estrategia feministaren hausnarketatik gatoz. De Tolosa eta Leitzako topaketen muinak. Gaur, transizio feministaren oinarria jarriko ditugu, epe labur eta ertainean garatzen joango garena. Ez dira beraz, topaketa hauek inongo helmuga, bidean eginiko geldialdia baizik. Geldialdi honetan, zehaztuko diren puntuak gure eta inguruan aliatu ditugun eragile feministen erabakia izango dira. Euskal Herriaren aldaketa feminismotik etorriko dela sinisten dugunona. Transizio feministak nolakoa izan behar duen, ze tempuz eta geldiune izango dituen, zein marra gorri zehazten joango garen puntuetako batzuk izango dira. Horretarako baina emakume sare indartsua behar dugu. Feminismoak aldatu egin dira. Azken urteetan izugarrizko garapen teorikoa eman dute. Militantziarako formak, komunikatzekoak, erabat aldatu dira azken hamarkadan. Hau dela eta gure helburuak erdiesteko nola eta norekin ariko garen berdefinitzeari ekingo diogu. Gure apostua, topaketak herri batean egitea izan da betidanik. Egun batez, Euskal Herri bat hartzea, feministaz betetzea, kaleak, espazioak okupatzea. Konturatuko zineten bezala, herri osotik bueltaka ibili behar dugu. Beraz, joka dezagun arduraz, asaia gaitezen denbora zaintzen. Horrela, eztabaida eta elkartrukerako denbora anitz izango baitugu. Topaketa hauetan bizi dugun egoeraren analisia eta aldaketarako gako nagusien inguruko konpartitze bat egin nahi izan dugu. Horregatik, lantaldeak osatu ditugu, 30 pertsonakoak izango dira. Alik eta gehien parte hartu ahal izateko, hau garrantzitsua dela pentsatzen dugulako. Guztion iritziei nahi diegu tartea eskaini, hau errazteko egiteko planteamentua da. Parte hartzeko era asko daude, hitz egitea, entzutea, denak dira ongi etorriak eta denak beharrezkoak. Urte osoan zehar gure jardunarekin jarraitu eta proiektua anitzei aurre egiteko denon ekarpena beharrezkoa dugu. Bakoitzak zuen poltsetan duzue bidelagun feminista egiteko horria. Taldeka edo tanorbanakoak aportatu dezake alduen hori. Ala nahi izan ez gero, bete horria eta entregatu maietako eozein maietan edo anatzean badao kaxa gorri badatula txiki-txikia, han sartu daiteke baitare horria. Eta besterik gabe, ondo pasa eguna, gora borroka feminista, gora! Gora biguna feminista. Diren aldaketan prozesua erretratatzen saiatuko gara, hori den burua, bai argazki bat, ez dena zehazki esatea, baina bueno, bintzaz kartzela da orokor batzuk egitea. Eta argazkirako kakakoak identifikatzea. Horretarako, hiru eremu nagusi identifikatu ditugu eta horrela saiatuko gara gaurko diagnostikoa azaltzen. Batetik, eremu sozioekonomikoa, eremu soziopolitikoa bestetik eta eremu ideologikoa deitu dioguna. Azkenik bai, kultura, hezkuntza eta bueno, ideologia patriarkalaren zelabaituko eremu, hiru eremu horietan saiatu gara aztertzen. Esan dakoa, zelabaiteko bainaiko genukena da kokatzea, ez da bai da bere klabe eraldatzaileetan, azken batean feminismoa zerbait izatekotan hori delako, eraldaketa sozialerako tresna eta inpakara ere bai, bai? Baina zelabaiteko hausnarketako kapen horretatik egitea ezinbesteko ikusten dugu, pixkan esan duguna ez, etorkizuneko herria edo zelabaiteko eraldatu nahi dugu jendarte hori ipar bezala hartuta. Eta beste barik, ja esan dut, bidatzi irakurtzen nabil, baina esan dut, orduan goixe, kontrastatzeko ez da idatzeko eta osatzeko prest. Beste barik, hasiko gara banan-banan hiru eremuen inguruan.